Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, ongi etorri bigarren kafera. Asteazkena da eta kafea egin dugu, bai? Asteazken lainotxua, Euria, ipar-mendebaldeko haizea, temperaturak behera, ez da giro bazterretan. Ez du gainera aukeratu egun hasteko modurik onena. Baina azaroako gehi da. Eta historikoki egun hau nahiko triste izan da, bai. Soinua dauka zure erraiak irauli eta egizuna entzuten zaitut. Gaurko egunez, 1984an, Herri Batasuneko kidea, medikua eta Euskararen aldeko militantea zen Santi Bruar hil zuen Kalek Bilbon. Lekeition jaioa, medikuntza ikasi zuen Valladolidko unibertsitatean eta Euskal Herrira itzuli zen. Garai hartan, Bizkaiko lehen ikastolak sortzen lagundu zuen. 1974an, Espainiako poliziak tirokaturiko etakide bati laguntzagatik Ipar Euskal Herrira ihes egin behar izan zuen. Behin erbestetik itzulita, bere medikulanekin jarraitu zuen, politikan ere parte hartuta noski. 1983an kartzelatu egin zuten. Espainiako errege Juan Carlos lehenengoak Gernikako juntetxera egindako bisitaldian Eusko Gudariak abestu zuelako, Herri Batasuneko beste kide batzuekin batera. 1984ko azaroaren 20an, Luis Morcillok eta Rafael López Okainak tiro zil zuten Santi Brouard bere pediatriako kontsultan. La Santa Zabala, muy Santa Buar, pasaiako emboscada, eta beste pila bat. Eta 5 urte beranduago, 1989ko azaroaren 20an, Herri Batasuneko Espainiako Kongresuko diputatu zen Josu Muguruza erail zuten Madrilen. Bilboko Errekalde Berriko auzoan jaio zen Muguruza eta kazetaritza ikasi zuen. Bruardek bezala Ipar Euskal Herrira ihes egin behar izan zuen, poliziak beren eskalaguna zen Elena Bartolome atxilotu ostean. Gure irratian, poesiari buruzko saio bat zuzendu zuen. AEKako irakasle izan zen Baionan eta Egin egunkariko korrespontxala izan zen. 1987an atxilotu zuten arte. Donostiako eta Madrilgo kartzeletan egon ostean libre utzi eta Herri Batasunako Mahai Nazionalean parte hartu zuen. 1984ko azaroan Tasio Erkizia ordezkatu zuen Madrilgo gorteetan Herri Batasuneko diputatu moduan. 1989ko azaroaren 20an Madrilgo Alcala hotelean bere alderdiko beste kide batzuekin parlamentuko lana prestatzen ziarduela, bi lagunek tiro egin zioten eta hil egin zuten. Behar luke hilobiak, espetxetan naizegadetan, ustekabeko tiroketetan, eraitxiak eroriak. Minak ezaldu mine materik, nori egiten dio kalterik. Aritzaren memoria. Santi eta Josu hiltzeko egunaren aukerak eta etzen ausazko izan. Francisco Franco eta Jose Antonio Primo de Rivera azaroaren 20an hil baitziren. 1936ko azaroaren 20an fusilatu zuten Antonio Primo de Rivera, Miguel Primo de Rivera diktadorearen seme nagusia. Antonio, Falange Espainolaren sortzailea izan zen. Eta 1975ko azaroaren 20an Francisco Franco Espainiar diktadorea hil zen. Edo hori esan ziguten. Askok oraindik esaten baitute lehenago hiltzela, baina albistea sekretupean gorde zutela. Stop! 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 Nire herrian, Kolomboren ondoan, Luis Mariano Badu,
Franco eta Hitler lagunak zirenez, hemen naziei buruzko efemeride bat. Gaurko egunez, 1945ean Nurembergeko epaiketak hasi ziren Nurembergen bertan, Alemanian. 24 buruzagi nazi epaitu zituzten, holokaustoa eta Bigarren Mundu Gerrako hainbat krimen egotzita. Nuremberreko lehen epaiketa hartan 240 lekuko kitze egin zuten eta 300.000 deklarazio inguru irakurri ziren. 24 akusatuen artean, auzitegiak 12 heriotza zigor, 7 espetxe zigor eta 3 absoluzio eman zituen. Baina gutxienez, 4 auzipetuk beren buruaz beste egin zuten prozesuan zehar. Epaiketa hauek aurrerapen juridikoa izan ziren. Eta gerora, Nazio Batuek aurrerapen hori baliatu zuten nazioarteko jurisprudentzia espezifiko bat garatzeko eraso gerran, gerra krimenen eta gizateriaren aurkako krimenen arloan. Bai eta 1988tik aurrera nazioarteko zigor auzitegi iraunkorra eratzeko ere. Eta nazioarteaz ari garela ezin dugu aipatu gabe utzi, duela 2 urte hiltzen Heb de Bonafini giza eskubideen aldeko argentinar ekintzailea. Maiatzaren plazako Amen elkartearen sortzaileetako bat. Bonafini Bidelaren diktaduran desagertutako 2 semeren ama zen, eta hainbat hamarkadatan Maiatzeko plazako Amen aktivista eta giza eskubideen defendatzaile gisa jardun zuen. 1977ko apirilaren 30ean 16 emakume besotik helduta oinez hasi ziren Maiatzeko piramidaren inguruan Buenos Airesen. Desagertutako seme-alabak non zeuden ez zikitela salatu nahi zuten. Euren asteroko ibilaldiak giza eskubideen aldeko eta diktadura militarraren aurkako borrokaren ikur bihurtu ziren. Donde hace falta seguimos luchando. Madre, tu hijo no ha desaparecido. Madre, que yo lo encontré andando contigo, lo ven tus ojos. Baina dena ez da ella tristura izan, asteazkena da eta badakizue egun hau baliatzen dugula musika hitz egiteko zentzurari gabe. Gaurko egunez jaio zen Sally Martin gospelaren ama estatuatuar gospel abeslaria. Eta baita Mike D. Diamond ere, estatuatuar rap abeslaria eta bateri jotzaia, Beastie Boys taldearen sortzaia. Baina efemeride garrantzitsuena agian, gaur 90 urte egiten dituela Pako Ibañezek, Gipuzkoar kantaria eta musikaria gaurko egunez jaio zen Valentzian. Tus ojos me recuerdan las noches de verano, negra noche sin luna, orilla al mar salado y un chispear de estrellas de un cielo negro y bajo. Tus ojos me recuerdan las noches de verano y tu morena cara, los trigos requemados. Naiz eta Mediterraneo aldean jaioa izan, txikitan Euskal Herrian bizi izan zen Ibañez, adunan zehazki. Eta euskaraz ere moldatzen zen. Pakoren doinuekin gaurko menu orkestu beharko dugu. Ea ba, Xer Gutierrik Cuando nin tú nin nadie dokumentalaren aurre estreinaldi egingo du gaur arratsaldean Tolosako Antxon Bandres bidaiaren txokoan, eta aurretik gure laborategitik pasako da. Doinuetatik aratago podcasta ere izango dugu. Eta Indabe taldea ere ezagutuko dugu, Antiguotik Tolosarako bidea egingo dute, abestiak erakusteko. Abestia, oraindik inor entzun ez duena, gainera. Entzuleok, azaroak 20 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe horbe gozo. Egunon! Baita zurire. Eta zuekin Goiuri ez eizarandi, egunon. Egunon!
Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 874 garrena du, azaroak 20 eta hemen 3 gara zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko asmotan. Plazer baduzue behintzat, ongitorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Cuando ya nada se espera personalmente saltante, más se palpita y se sigue más acá de la conciencia, fieramente existiendo. Paco Ibañez jaunarekin abiatuko dugu gaurko saioa, eta honela dio kanta honek, la poesía es un arma cargada de futuro. Saldi aski ezaguna eta aho askotan jarri dena gainera. Vertiginosos ojos claros de la muerte, se dicen las verdades, las bárbaras, terribles, amorosas crueldades, amorosas crueldades. Poesía para el pobre, poesía necesaria como el pan de cada día, como el aire que exigimos 13 veces por minuto para ser y en tanto somos, dar un sí que glorifica. Porque vivimos a golpes, porque apenas si nos dejan decir que somos quien somos. Nuestros cantares no pueden ser sin pecado un adorno. Estamos tocando el fondo, estamos tocando el fondo. Hementxe Gabriel Zelaia, poeta euskaldunaren, hitzak baliatuta egindako kantu honekin, Paco Ibañezen kantu honekin, zorionduko dugu berriro, 90 urte beteko dituelako gaur, eta maite duten tartean murgilduko gara. Julen Goikoetxea Arbegozu, zure maite dutaren tartea da? Begira, nik maite dut, azken aldian lortu dudala noka jarraikortasun batekin hitzegin ahal izatea. Bai? Bai, nik noka betidanik entzun izan dut etxea, nire amak ingurukoekin eta egin izan duelako. Gure inguruan egia da, gure belaunaldian mutilen artean bai izan dela joera itanon aritzeko, baina nesken artean ez da apenas erabili, eta noka egiteko aukera izan dira gu baino helduxoagoak diren pertsonekin. Eta azken aldian, sakondu dut harremana, nolabait esateko, ezagutu, betidanik ezagutu dudan jendea, baina harremana sakontzea tokatu zait azken aldian, eta beraiekin noka egiteko aukera daukat, eta teoria bagenekien, baina praktikan jartzerakoan, oraindik ere egiturak eta koste egiten dira, baina azken aldian, ari gara, kasik astero topatzen gara, eta egiten dugu noka, eta soltura apur bat hartzen ari gara, eta maite dut hori ere. Oso ondo. Ni saiatzen, goiurikin Julen baino, etziak usten. Etzago gerreza hemen, Etzago gerreza. Ez zuen errespetatzen gaina? Errespetatze du. Ez. Jode. Nola ez dinaula errespetatzen? Ez. Nola ez ez? Nola ez ez? Ze, esatea, bi astez behin, ezke goiurik ez dituzten. Bi astez behin lotxagabea. Hori ez da Entzuleok errespetatzen. noiz entzun zenuten azkeneko aldiz, nik esan dudala, goiurik ez didala, edo ez duela ondo hartzen, nik arekin noka egitea. Baino, Noka egiten saiatzea. ez, agian irratian ez, nik ez diot mikroaren aurrean, orokorrean, esan nahi dut, hemen gaudenean, baita ere. Gertatzen da, zaten didazu. Hori ere, bilabetez behin ez da gertatzen. Exageratu da gero emakumea, Nik eno zuri piztu nahi, Baina zure maite duta gustatzen zaitu. Nire bai. Gero guk ari noka egitea ez, baina zure maite dut gustatzen zaitu. Bai. Txitxua, baiet, broma dala, hombre, oso ondo.
Zaila serretu, Aizu, ez dakit, zuk kontatzen bali badezu hemen, ibili zarela, asteburu honetan Aston Martin batekin, ez dakize pista zirkuito itxi batean, 180 km/h gidatzen eta ez dakize, eta hori maite duzula, begira ze politxa eta ze ondo postuko nahi zuregatik, baina nik ez dut hori egin nahi. Goi hori nik Aston Martin bat ordaintzeko dirua ez daukat, eta ez dut eukiko. Zina zure maite dut dago, Juri? Eska, xerratu naiz, guain. Hemen kontatu dezue hau eta guain gatu naiz gaizki entzule guztien aurrean. Nola gaizki geratu zarela entzule guztien aurrean? Bai, guain badirudi nik daukadala nokaren aurkako hori ez zerbait. Horrako New York ez du horregorik esan, Pentsatu agian bai, baino esan ez? Hau ere, Txintxua! Aston Martin ez baino, Aston ostikoren matartzeko dago, San Martineko asto baino, eskorragoa, Bai, mando zarra baino eskorragoa. Zakorron tirantek. Goiuri, txintxua. Bai, txintxua, guain Kontatu zure maite duta. Zatoz txintxuaren kontuarekin. Begiran ere maite duta kontatuko dizuet. Behin baino gehiagotan aipatu dugu hemen, adinan aurrera egina ala, zailagoa izaten dela lagunekin planak egitea. Bai. Zure ingurukoak ezkondu egiten dira, umeak izaten dituzte, lanean agian bardura gehiago, beste postu potoloagoak, zaintza lanak, zailagoa izaten da. Eta berezikin nabarmena da hori, nire kasuan, gabonen bueltan zerbait egin nahi bali badugu. Izaten delako, ni data honen, abenduak 25-etik 31-ara, ni nire senarraren gurasoen etxera noa ez dakin ora, Kantabriara edo. Ni justo errege magoen bueltako hortan niongo naiz Galizian, eta horrela zaila izaten da. Eta nire maite duta da, gaur rizketan ari ginela, topatu dugula, tarte bat, gure lagun taldeko gehienak egoteko moduan, oparitxoak elkarbanatzeko moduan, eta badugula, tartetxo bat, hori da maite duta, topatu dugula. Maite dut ez badakizu zertan, ez dela ez bazkari eta ez afaria. Gosaltzeko geratu garela. Zer izten zaizue. Edo zein preziotan geratu beharrik ez dago, Juri. Edo zein preziotan ez dago geratu. Horixe pentsatu dut, koinziditzen dugun, abenduak 20 eta urtarriak 10 bitarte, elkarrekin egoteko aukera bakarra, da igande goiz batean gosaltzeko elkartzea. Eta nire maite duta da, topatu dugula data eta jarri dugula. Baina ia da, pena puntu bat ematen didala, nik nahi hau non afari bat eta afaria luzatu, afaloste polik bat. Galdera bat egingo dizu, nahi baduzu erantzun edo ez? Ados. Zer da hori, gogo edo kompromisoa? Horrutziko dugu. Bale, sondo. Beste norbait izango zen ura. Ze gauza, azten zara afaritik bazkarirako transizio egiten adinarekin, eta bukatzen duzu bazkaritik gozarirako egiten. Kompromisozko gozari batean, eta gozaldu orduko ezkenik joan egin beharra dukat entzuten gainera. Beraz? Nik pixkat baikor izate aldera Juri, ez dagoela pauso gehiagorik. Alegia, gozari aurreko planik ez dizuela inorrek egingo. Heldutasunaren osotasuna daztatzen ari zara dagoeneko. Hor ez da gitaean, mendik urte betera norbaitek esango dugu. Nik goizeko 6etan aterako naiz etxetik korrika saio bat egiteko, nahi baduzue elkartunerekin, eta orduan egongo gara elkarrekin. Goizeko 6etako korrika saio horretan. Hori proposatzen digutenak badakizu zergati denez. Asko hitz egiten dugulako eta badakitelako korrika goazela arnaz estuan isilego gabiltzala. Nire ez joango, plan horretara. Nirekin jai dute. Ez naiz ni zurekin ahaztu dena, beste norbait izango zen ura. Ez naiz ni zurekin... Bida, nire maite duta... Bai, pila bat interesatzen zaigu. Zer egin diok? Beste norbait izango zen ura. Nola gauden, Bai.
Zu hasi zara, kontatu zure maite duta, ea ba. Zer da hori? Kontatu zure maite duta. Hau da Ruperren metronoma. Ara? Dozaldia. Lau zumurro. Ba, nire maite duta da, ibili azkenean hartzen diozula gauzei, hartzen dizula guztua. Eta nik egin ditut lagun batzuk azken urteotan pirauaren inguruan egindako ikastaroetan, eta ibili gara, segurtasun ikastaroak egiten, urbizitako ikastaroak ez dire inoiz amaitzen, ze beti dago erreka nolabait handiagorik, komplikatuagorik, teknikoagorik, arriskutsua-gorik, beraz hor badago beti, nun ibili. Muga batera jarri daiteke, horretik. Ez dago beti handiagoaren bila joan beharrik, Lasai, muga bizitza bera jartzen du, osea, hortxe bukatzen zaizkigu, baina, egin ditut lagun honak giro honetan, eta asteburu honetan lehenengoz bagoaz Gorrix eta biok, lagun bat eta biok, ezagutzen ez dugun ibai bat geistera, dagoeneko irakasleekin hitz egin da, nondik sartu, nondik atera, ze zailtasun dituen, nola ibili behar dugun, eta baina, eta askatasun hori eremu berriakola pixkat eskubritzeko, eta leku ederretan ibiltzeko, eta planak egiteko, gauza ederra da, eta, azkenean bere bizitza realitatea, eta nerea ez dira oso bateragarriak izaten, baina justu, asteburu badaukagu biok libre, ez dago ikastarorik, ez dago piraua planik, eta erabaki dugu, guk egitea geurea, eta hortxe Nafarroa eta Aragoi ingurura joango gara, eta erreka pare bajetxiko ditugu asteburuan, eta egia esan, hori da gaurko nere maite dutan, zer esango dizut? Horrekin pozik nabilela. Eta hau esan da, gaurko saioa abiatzen hasteko ordua badugula, eta gure gaurko gonbidatuak aurkezteko ere baina horren aurretik badaukagu zuekin elkarbanatu beharreko mezutxo bat. Zergatik, joan den astelenean elkarbanatu nahi genuelako Josune Belez de Mendizabalek jaso zuen edukitxo bat, antxe Gasteizen gertatutako Jubimendi auzoko ekonomato efimeroaren ingurukoa, eta antolatzaileek mezu bat bidali ziguten, ezin izan gainuen elkarbanatu, eta hause kontatu ziguten, eta zuekin elkarbanatuko dugu, Jubimenditik iritsi zaigun, ekonomato efimeroaren inguruko, kronikatxo. Kaixo, naiz irratiko lagunak, hemen Judimendiko Gasteizko auzotik bidaltzen dugu audio hau eta kronika hau. Gaur, ekonomato efimeroa izan dugu goizean, eta, da eguneko kronika egiteko prest gaude. Ez dakit, goizean hainbat jarduera izan ditugu, haien artean ekonomatoan interesatuta zeuden pertsona guztiekin bileratxo bat egin dugu eta proiektua aurkezteko aukera izan dugu. Bertan hainbat gai jorratu dira eta proiektuaren norabidea zehazten joateko pausuak ematen hasi gara. Gerora kata agroekologiko bat hasi dugu, antzerki bat, eta nik uste valorazio oso polita egiten dugula egun honen inguruan, harreman asko sortu dira, sarea hasten hasi da, eta proiektua badirudi martxan dela. Beraz, espero dugu hemendik aurrera pausuak aurrera ematen jarraitzea, jende gehiago proiektura batzea, eta pixkanaka ekonomatoa irekitzen joan eta proiektua hasten joatea ere bai. Aizoa, proiektu aski interesgarria da, ekonomato efimeroarena, eta ziurrenik tarte gehiago ere hartu beharko dugu, Jubimendi ingurura edo gurera etorri, edo nola baite elkar komunikatu, eta honen evoluzioa jarraitzeko, Esti Marquez eta esan ezingo Janire Erantzabe, ondoan ez izatea kantu honetan, urrango minututxo pasatxo egingo dugu eta bagoaz segituan, gure gorko lehenengo gonbidatuak aurkeztera.
Zure usaina hiltzatu dut nire memorian, bizipen dena giltzapean, gure historia. Ez zaudenetik zaila da, aurrera egitea, pentsamentua paisaia, oroitzapen ez janztea. Goizero esnatu eta ondoan ez izatea, utzitako utxunea, berriro egitea. Ez zaudenetik zaila da, aurrera egitea, pentsamentuen paisaia, oroitzapen ez janztea. Naiz irratian, bigarren kafea. Este amor, este increíble amor, derriba mitos. Este amor, Txikiarekiko, kulturarekiko eta naturekiko begirunea betidanik izan du Xer Gutierri asturiarrak. Irlandan eta Hego Amerikan hainbat urte zibili ostean sorterri hartu du ardatz. Gaur arratsaldeko 7:00 Tolosako Atxon Bandres bidaiarien txokoan aurre estreinaldi izango duen Cuando Nintu ni Nadie dokumentalean. y sus arrugas son victorias. Tarte garitu izan gara Antxon Bandres bidaiarien txokoaren ingurumarian antolatzen diren hainbat hitzaldi, bidai, natura, antropologia eta bestelako kontuen inguruan, antxe askotan gure etxe honetako kidere baden Josu Iztuetarekin aritu gara. Baina bueltan, etxe honetako kolaboratzaile diren Angel Cuerdo, Agurtzan Belauntzaran eta beste hainbat lagun eta bidaiari Euskal Herriko txoko guztietakoak eta bestelakoetakoak hurbildu izan dira. Astur Leondar hizkuntza komunitatearen historioa jaso duen ikusentzunezkoa bada, gaur protagonista izango duguna, eta askotan izan dugu Josu Iztuetarekin ere izpide, Laponiatik Amazoniara edo Amerikako iparraldetik hegoalderaino hizkuntza minorizatuen, hizkuntza indigenen, arriskuan dauden hizkuntzen nolabaiteko osnarketa edo analisia ere izpide. Orain honetan guretik askoz gertuago dagoen hizkuntza batetaz ariko gara, Astur Leondar hizkuntza zain zuzen ere, eta bigarren kafera gonbidatu dugu Xer eta baita Josu Iztueta noski bide lagun duela. Egunon Josu eta egunon Xer. Egunon. Bueno, Josu, Xerrekin ere ariko gara eta entzuleok spoilerra egingo dizuegu, eskatuko diogu gerora gurekin Astur Leondarre hizkuntzan egin dizazkigun hainbat azalpen, baina, sarrena aipatu dudan honen bidetik, Josu askotan eta bidaiarien txokoan eta gure ez dakit, olako bidaiari komunitate honen bueltan aritzen garen honetan, hizkuntza minorizatuak, kultura minorizatuak, urrunekoak izaten ditugu izpide, baina gaur Xer dugu hemen eta askoz gertuago geratzen zaigun hizkuntza minorizatu baten inguruan ariko gara berarekin, eta horren inguruan ariko zaretek gaur ere Antxon Bandres bidaiarien txokoan, dokumental horren inguruko solasaldian, ez da? Bai, bidaiatzeak hori badakar, eta batez ere gu ezela hizkuntza gutxitu batetik goazenok, igual betaurreko berezi batzukin begiratzen dugu mundua, edo belarri berezi batzukin entzuten dugu mundua. Eta batzutan urrutikoa izaten da, esotikoa izaten da, gutxitua, esotikoa denean gehiago baloratzen dugu gertukoa, baino. Gertukoena gure burua litzateke, baino gertu daude ere Xer bezalako jendearen realidadeak. Asturias aipatzen badugu Leon iparraldea jendeak lotuko du, ez dakit, picos de Europa mendiekin igual, ondartzekin, edo,
garai baten, bai, Avilés, Gijón eta Meatzari herrialdekin, baina Asturias bada, itxasoa eta mendi artean orografia gogorra eta bizimodua ez oso erraza izan duen lurraldea. Eta nik atzo ezagutu nuen, personalki atzo, zeren Ikerren bidez torri da Tolosara. Eta atzo jakin nuen bere berri, eta bueno, hemen saiatzen ari gara gurea erakusten. Bueno, Iker arte ere zorionduko du hemendik bere bizitzaren etapa berri honetan. Ze bere bizitzaren etapa berri honetan ardura batzuk ere nonbait, pixka lausotu behar izan ditu, baina tira, Antxon Bandres bidaiarien txoko aipatu dudala, Josu. Askotan, aritu gara, bertan, askotan tarteka, aitzaki baliatu dugu, itzaldiren bat, xer bezalako protagonizaren bat gurera ekartzeko, interesgarriak diren, solasaldi edo proiektzioetaz aritzeko, baina, nahi nuke hartu tartetxo bat behintzatez, Antxon Bandres bidaiarien txokoan gertatzen den horren guztiaren logika nolabait gure entzulei helarazteko. Ez da hau zerbait berria, denbora bat, urte batzuk padara matzazue dagoeneko jardun horretan, baina tira, nolabait Euskal Herri osotik entzuten gaituen entzuleako katzeko, Tolosan gertatzen da Antxon Bandres bidaiarien txokoan, maiztasun desenterekin gainera, bai Euskal Herri osoko eta baita atzerriko protagonista ezberdinak nolabait etortzen direla, haien testigantza bidez, nolabait bidaien lekukotza hoiek edo kontatzera. Bai, bidaiaren txokoa leku fisiko bada, Tolosako aurliburutegiaren azpian dagoena, garai batean tabernatxo bat zan, funtzionatzen ezin zuen taberna bat, baina espazio hori garai batean errota bat ere, bai? Errota bat, bai, garai batean errota eta Tolosako elosegi txapel fabrika famatuaren kanala hortikan pasatzen zen. Fisikoki ibai bazterrean dago, eta, nik etxean banituen, milaka liburu, 4.000 esan ditzakete, mapa galdizkarik, eta, gu etxeko biltza jende asko zeukan, baina hori dana leku publiko bat emateko goa geneukan, eta goen dela 12 urte, oduko udalak eskaini zigunean leku horre balio zezaken, liburu horiek gordetzeko eta hainbat ekitaldi kultural egiteko. Eta, gu bidaiaren txokoa jartzeko asmoa genuen, baina justu orduan Antxon Bandres mendizale eta mediku eta biologo ezaguna hilberria zan eta bere izena jarri genion. Eta helburu garbi bat geneukan, alde batetik, lehen hasieran aipatu bezala, inigo, bidaiakin ia danak daukazer ikusia, ez, eukidezake biologiak, eukidezake antropologiak, edo religioak, edo ekonomiak, edo geopolitikak, edo zientziak, ez. Odun saiatzen geha, urtean 10 bat itzaldi egiten, honezkero jain ditugu 140 bat, eta gero tartekare bidai beka batzuk egite genituen, urtero gaztei nolabait, gaztei bidai zaletasuna edo esnatze aldera. Baina, hotxe gabiltza pixkanaka, lehenko astezkenean nire honintzen, inigo, joko olimpial jokuetan kazetari ezer egiten duzuen esplikatzen, da, gaurkoa izango da Astur Leones hizkuntza gutxituaren lekukotza eta dokumentalaren aurrestrenaldia, eta, holaxe pixkanaka gure txikitasunetik, saiatzen gauza interesanteak eskaintzen. Xer Gutierri ere agurtu dugu, eta lehen galdera bat egingo diogu, hain zuzen ere, oinarrian dokumental ontara zerk eraman zuen galdetzeko, bera ikusentzunezkoan aritutakoa bada, baina nolabait zerk piztu zuen, atzerrian ibilita gero, dokumental hau osatzeko grina edo xer. Te vamos a preguntar, ¿qué te llevó después de haber estado en el extranjero, después de tantos viajes y tantas aventuras, a realizar este documental que estrenas hoy en Tolosa? Pues yo la idea, surge todo de un poco querer transmitir un poco cómo es la experiencia de vivir en una cultura minoritaria, en una cultura que es refugada fecho por el gobierno del lugar donde uno vive, y para mí ya era importante un poco transmitir ese mensaje, ¿no? Hablar un poquitín de lo que es esa represión, ¿no? Que todos la vivimos en silencio y ya fastidiado y dolioso,
Pero también prestábame transmitir un poco el afecto y el amor que hay de la cultura materna y por qué ella es tan importante para un pueblo, ¿no? La cultura materna. Bueno, kontatu dugu Xerrek, pixkan nahi zuela transmititu esperientzia hori, kultura gutxitu batean arituta, kultura minorizatu bat, nola den gutxitua bertako gobernuagatik, eta nolabait mezu hori transmititu, edatu, errepresio hori, badela erabat mingarria, baina era berean, nolabait amodioa eta goxotasun hori ere nolabait transmititu, nor bere ama kultura defendatuz, eta horrek herri baten hortasunean duen garrantzia nolabait azpimarratzeko edo. Josu, gertatzen zaigu, Xerrek hau kontatzen digunean, badugula alde batetik parekotasun bat, sentitzen dugula empatia osoa, badakigu hau zer den, baina era berean gu oso, ez dakit privilegio izan dezakegu, baina oso alde ikaragarriarekin bizi garela, ez? Borroka egiten egunero eta urtez eta mendez, ez? Hizkuntza eta kultura bat mantentzeko, baina euren egoera aztertuta, hemen ari gara, ez? Irratsaio bat egiten, euskeraz, hainbat edabide, pelikulak, musika, beste egoera batean gaudela, ez? Eta hor, ez dakit, empatia hori nola bideratzen den, ze azken finean bagara nolabait privilegiatu empatia horretan ere, ez? Ez dugula lotxik izan behar, esateko hizkuntza zapaldu bat izan garela, baina oain uste ez dugula ere lotxik izan behar, esateko hizkuntza zapaldu batean privilegiatu xamagak ere bagarenlako, ez? Jon Sarasoak, Okik Amonarrizek eta esplikatu badutenean, ez? Euskararen egoera, nazio artean, hizkuntza gutxituen artean oso gutxi izango dira euskara bezalako, gaur egungo medioa dauzkatenak, ez? Irrati telebista publikoak, prensa, ikastetxeak, ez da guk nahiko genuken adina, baina bai guk duela 40 urte irudikatzen genuena baino gehiago, nien dela 45 urte, o gehiago euskarazko klaseak ematen hasi nintzenean gau eskolan daula ez genuen irudikatuko gaur egungo egoera. Eta ez genuen irudikatuko ere euskeratik edo euskeraz edo euskeraren kontura bizizitekenik ere, eta gaur egun hori egia da. Odon, guk alderatzen badugu gurea bestenakin, oain entzun dugu xer, ez, eta gure hizkuntzaren txikitasunean zer dugu ona, o txarra izan itekena, da oso desberdina dela beste hizkuntzen gandik, odon, horrek egiten du zailago, nik guain xer entzun dut eta 180 ulertu diot. Hori izan liteke abantaila, baina izan liteke arazore, bai, abantaila, ni area ihungo maniz bizitzera ulertuko nukelako hangoia guztia. Eta zein da arazo, total antzekoa direnez, beraiena galdu daitekelako. Gurean, gure desberdintasun horrek egiten gaitu interesanteago, ez? Horregatik harridura sortzen da mundu guztian, horregatik Japonian edo ez dakit Inglaterran edo ez dakit nungo Australian bate sortzen zaio euskara ikasteko. Hain desberdinan hizkuntza bat ikasteko goa. Nik uste hori dela bentaja hori da bihurtzen da batzutan, ez dakit, ondoko hizkuntzak irentxe egiten, total antzekoa denez, ez? Hori da, bote prontoan okurritu zaidan, ez? Eta, hori, hori gatazten da Aragoien ere bai, eta guretzat hizkuntza batzuk, hori batzutan asarretu inlitezke, baina espero etinorez asarretzea, batzutan hizkuntza batzuk, beste hizkuntza batekin, gertutasun gehiago daukate, adibidez, Kataluniaren hizkuntza edo Galiziarenak, dialekto bat izan litezke, eta aldiz gure hizkuntza berean Ondarrutik Xuberora alde handiagoa dago, Ondarrutar euskaldun batek igual ez du lertuko, Xuberoko Santengraziko bat. Eta beste hizkuntza batzuk, hizkuntza dira, ez dira dialekto, baino, nik karrera bat egin dezaket Katalunian junda, igual antropologia egiten dut, nire ez da hizkuntza baten, aurten nola galdu xamageliko nintzak eta datorren urtean ikasiko nuke. Hori alderantziz ezin da, alderantziz ez da inore etortzen ona fisika euskeraz ikastea lehen urtean, ez. Fisika edo historia, ez da. Hori okurritu zai. Bai, ez eta hemen hausnarketa asko daude egiteko. Nolabait entzulare kokatuko dugu Astur Leonesaren, pixkate mapan, nolabait esateko, Espainiar estatuan, Portugalen, Asturias, Gaztela eta Leoi, Gazteia y León, horre Kantabriaren zatitxoren bat, Kazeres inguruan ere Extremaduran zerbait. Pixkate
galdera xerrentzat, la pregunta xer, honako izango da, ez? Zein den nolabait nola irudikatuko luen euskal entzulegoarentzat hizkuntzaren egoera, ez? Hablábamos con Josu de la situación del euskera, de la lengua vasca, de toda la infraestructura, medios y bueno, de la salud de la que goza. Y queríamos que explicaras un poco para el público de Euskal Herria cuál es la situación del astur-leonés en este momento. Yo he dibujado un poco el mapa, cuántos hablantes, qué salud, en qué espacio se utiliza, ¿cómo es? Pues el astur-leonés, básicamente ahora estamos en un momento importante de la historia porque están tomando a ver, hasta va 10 años la mayor parte de la gente falaba un amestau, entemeció entre el castellano y el asturiano o el astur-leonés, sobre todo para el norte de la cordillera cantábrica. Para el sur está peor la situación del idioma. Y el tema es que en las villas principales de Asturias falaba ese amestau que hacía que la gente pudiera dominar la gramática del idioma, aunque la fonética no la controlare tanto y alguna cosa gramatical, sí, que la gramática la tenían bien afitada, pero el tema es que ahora, desde que las redes sociales, el mundo digital, estamos a llegar, es comenzando a ver gente mozo que guajes de 10 años, de 15, que también a hablar castellano, ¿no? Y el principio del fin de la transmisión generacional. Y como no se deprenden esas escuelas ni nada, pues y un momento bastante importante para la historia del astur-leonés, sí, porque si no se transmite generacionalmente va a ser como un poco una lengua un poco muerta, ¿no? Aunque algún estándar y se enseñe y la gente no la sienta de casa, y estamos a piques de eso. Hortxari da, xerre azaltzen historiakune garrantzitsu batean gaudela, izan ere azken 10 urteetan, jendearen gehiengoak nasketa bat hitz egiten zuen, ez? Pixkat astur-leones edo astur-leondar, eta gaztelaniaren arteko nasketa, baina kontua da Asturiasko hiri nagusietan fonetika kontrolatu gabe ere gramatika bazekitela. Orain sare sozialekin eta eremu digitalean azken urtetan ikusten ari direla 10-15 urteko gazteek ere soilik gaztelania hitz egiten dutela. Eskoletan ez dute erakusten noski, hau ere bada gurearekin alderatuta Josu alde nabarmen bat, eta ondorioz nolabait badagoela hizkuntza mildegiaren ertze horretan, ez? Arrisku horretan galdu edo hizkuntza hil bat izateko arrisku horretan. Hor ere badago beste alde bat, ez, Josu, eta da, pixkate alde administratiboa. Esan du lehen xerrek, bertako gobernua bera dela askotan minorizazioaren arduradun nagusi, guk gure ordezkari politikoi begira ere, analizio ezberdinak egin marko egin dituzke, lurraldekotasuna kontuan hartuta, ez dira berdin iparraldeko 3 lurraldeak, Nafarroa edo Euskal Autonomia Erkidegoa, behintzat autonomia erkidegoaren babes hori, nabardura asko egin daitezke, babes hori Nafarroko gobernuarekin ere, azken urtetan ere lortu dira, pausotxo batzuk, eta oso bestelako egoera batean gaudela, eta eurek pausoiek lortzeko, alegia administratiboki, instituzionalki, babes hori lortzeko, oso esperantza gutxi dutela egun. Bai, hori argitu nahi nun lehezen esaldia bokatu eta egoera o baldintza honak izan ditugula. Bai, alde handia dago, gu oaintxe Tolosan gaude, herrialde, Euskal Herriko eta Komunitate Autonomoko eskualde euskaldunenean. Iparraldeak ez dauka, hizkuntza ofizialaren aukerarik. Ez die behintzat eman lortu inberko da, baino ez diote oparituko, eta Naparron zonifikazioa dago, ez? Hala ere, hori dana kontutan hartuta, herriaren iniziatibagatik eta lekutan mantendu da edo berreskuratzen da, ni baitu lagunak irurtzunen daula, nik ere, hori badauka gure euskaldunok, ez? Kanpoa jute ganean, gure antzeko batzukin elkartzen gara, odun iruditzen zaigu asko aurreratu dugula. Baina, beste zirkulo batean muitzen mazea, maialenek esatezuna. Ni jute nahi zenean ta falla, iruditzen zait ezagutzen hauela, baina ezagutzen haute nire kirakoa bersolalitza zeitzen dutena, besteak ez daite idieik ere zen, ez? Gu badaukagu pixkat endogamia pixkat horre
moduko zeo zer, baina hauen kasuan desberdina da, uste, sakabanatua daude, administrazio desberdinetan, pensa Asturiarrek beak ezpadute olako alegina hondirik egiten erakunde ofizialetatik bestek zer egin guten. Gero daukat ere orografia zail bat, ez hori ere kontutan izan behar danik esaten nion xerrei, gure hizkuntza duela 50 urte euskara batua zenean, lehenbiziko urratxak eman zianean, arantzazun egiten zianean bilerak, Euskal Herriko edo zintxokotatik arantzazura 2 ordutan jungo zian, ben 4L edo 2 kaballo bizaldi kotxe xarrean nola baino, orografia zaila daun lekutan behar izate zean, bere guraso jaiotako herrietan ez zegoela errepiderik, eta gu hemen egon geha nunbaitetik edo donondik nahiko gertu. Eta, eske orografiak asko egiten du, neguak banatzen badu Asturias eta Leon, adibidez, pajar existen dalako, hori da aran bailara bezala, aran bailaran zati mantentzen da hizkuntza, bonaigoa besterik etzegoenean, 6 hilabete isolatuta zeudelako. Hori baldima da, gaztelako lautada, hizkuntza ohiturak eta asko zerrexago uniformatzen dira, ez? Eta hori ere izango litzateke abantaila, orografiak mantentzen ditu gure euskalkiak eta mantentzen ditu hizkuntza gutxituak, baina era berean, eozein alegin, zailagoa da, eskolatzea edo, unibertsitatea edo hizkuntza unifikatzea bera ez. Baina hori ni iritziak botatzen nahi naiz, hori da. Bidean kontu kontari, eta hori eginen atzo, eta hori esan zian, nik esan nion, mi padre era de un pueblo de ahí, mi madre era de un pueblo de ahí, y yo nací aquí al lado de la Nacional 1, ¿es? Y fue a la escuela y Te ves, pues mi madre nació en un pueblo allí, en Mieres, allí, en no sé dónde, que no había carretera, y el otro también era y no había carretera, claro. Hori ya beste, había puntu ere desberdin. Bai, erabat. Tira, hemen ari gara, iritzi, hausnarketa eta bestelakoetan, baina noski, gaia gehiago ezagutu nahi duenak gaur arratsaldeko 7:00 Tolosako Antxon Bandres bidaiarien txokoan, Aranburu jauregiaren gibelean, nolabait erreka ondoan, errota zen hartan, bestela, etorri denborarekin eta galdetu, pixket iskutuan dago, antxe oso gune ederrean, Santa Maria Elizaren, Tolosako Eliza handienaren antxe eskuin paretaren atzekalde horretan, baina bertan izango duzu aukera Xergutierrekin eta, han izango den beste hainbat solaskiderekin, azkenean askotan horrelakoetan tertuliak sortzen dira, nahi adina hausnartu eta jakiteko Xerri azken gauza bat eskatuko diogu, agurtu aurretik, Xer, te vamos a pedir que nos cuentes qué va a encontrar en ese documental quien se anime hoy a la proyección a las 7 de la tarde. Pues va a topar testimonios de una Asturias que es la que no suele aparecer en los medios, ¿no? Que suele requeixarse esa Asturias, que ya la mayor parte, ya la que vivimos la mayor parte de los asturianos, pero por razones sociopolíticas, lo que sea, pues no interesa que esa Asturias vivia y se idea presencia en los medios. Entonces van ver las Asturias de verdad, van ver gente mayor con engurries en la cara, con muchos años de experiencia, que van a tener que contarnos cosas interesantes que sentir, y también va a poder sentirse la feuto y la sensibilidad que tiene un idioma y la cultura que crea un pueblo con la contorna natural en la que medra. Hortxe, topatuko ditu edabidetan agertzen ez den Asturias baten testigantza multzoa. Asturiaseko gehiengoa bizi den Asturias hori, bide batez, eta nolabait benetako Asturias, jende heldua, aurpegien zimurrak dituenak eta kontatzeko asko duenak, eta nolabait ere ulertuko dutela hizkuntza honek naturarekiko duen sentsibilitatea, izkutu arazita edo dagoen Asturias hori topatuko dutela. Tira, Josu, azken minututxo batzuk baditu goizeko 11:00 heldu bitartean, eta esandakoak gaur Antxon Bandres bidaiarien txokoan izango da, proiekzio solasaldi hori, ez dakit, nolabait jendeari ere nola azaldu, bada, nolabait publiko fidel bat, horrelako proiekzioetara, horrelako solasalditara joaten dena, orokorrean, aipatu ditugun ezaugarri batzuen oso zale, antropologia, bidaiak, hizkuntzak, nolabait geografia, horren guztiaren zale,
Baina, tira, mundu guztiarentzat zabalik dagoen espazio bat, leku oso berezi bat da, eta ez dakite, nolabait, entzuleguari ere bestelako mezurik helarazi nahiko zenioken zuk, hori biltzen zarete, fin lanean nolabait testigantza oso interesgarriak eta leku askotakoak ona ekartzeko. Bai, aretoa ez da berez handia, liburuak eta mapak eta bai esan bezala badaude bazter guztietan, berroi lagun kabitzen gera gehien, institututa inoiz 50 izan dugea, formato txikia izatearen abantailere bada, jendea familiartean sentitzen dela, tan galdera bat egitea errezagoa dela, Tolosako leidoren eskua galdera egin da parragarri geratzea baino. Odon hori abantaila da ez formato txiki hori. Eta gero bai saiatzen gauza desberdinak egiten, publikoa zaila da, Tolosa zelako herri batean, bat hori komentatzen gara lehentxiago, aukera asko dagoelako, bihar ez gaur bertan, da bihar bertan, eta badaude ez da izen bat ekitaldi Tolosan. Eta gero, leku batzutan, jende bat leku askotan egoten da, eta beste batzuk inon ez dira saltzen. Eta hori, bada, ni antzerkia edo zinea guten aizenean, edo kontzertu itzaldi batea, beti topatzen ditut behar, danako kaskazuri xamarrak, zimurrak eta ateatzen azitako jendeak gazte gutxi ikusten da. Eta, gero ere bai, aipatuko nuke gaurkoa bereziki, zeren, xera handikan dator, guk ez daukagula, inori pagatzeko diru askorik, eta odun, detaile txiki batzuk izate ditugu jendearekin, eta, harrigarria egin zait, atzo kontatu zidalako, dokumental hau berak egin du, berak egin du irudiak eta editajea eta guztia, baino berak autofinantziatu du. Kontatu dit, urtetan egon dela kale musikari bezala, ez da perro flauta, baino gaita jolea da. Gaita txakurra orduan. Gaita txakurri gabe. Eta odun, diru hori, horte kaletik atera duen Londresen, hiri handi kosmopolita batean kalean ateratako dirutik junta hau egiten. Ez horrek, nik uste meritu bikoitza edo hirukoitza daukala, diru publikoarekin gauzak errez egiten direlako, edo errezago egiten direlako, eta kasu honetan bere kabuz egin duelako, ez? Eta hori deigarria egin zait oso. Beraz, merezi du kontatuko duena entzutea. Gaur arratsaldeko 7:00 Tolosako Antxon Bandres bidaiarien txokoan izango duzu beraz aukera Cuando nintu nin nadie dokumentala ikusteko. Xer Gutierri izango da, gaur gurean izan dugu. Eskerrik asko, Xer. Gracias. Eta Josu Iztu eta zuri ere, beti bezala, plazer bada, zu gure mikrofonoetan izatea, eta arratsaldean ondo bidean elkarri ikusiko dugu. Bale, gero arte. Eta entzuleok Xabier Zeberioren Irail dantza pianorako honekin utziko zaituztegu, bagoaz, goizeko 11:00 bidean, hemen bigarren kafean, Naiz Irratian.
Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berriak ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetan telefonaren bestaldean Amankai Gaztañaga izango dugu. Zer esan aktorea, idazlea eta makina bat saltxatan saltuta dagoen pertsona da Amankai. Eta gainera zinez musikazalea. Beraz, entzun dezagun telefonaren bestaldean gomendatu nahi izan dizkigun kantu kutxunak. Kaixo, Amankai Gaztañaga naiz, eta ingoeten lehenengo gomendioa Smashing Pumpkinsen Disarm abestia da. Nere adolescentzia eta Grisesen lehenengo urtiak bete zituen abesti kutxun bat taldiantzat eta neretzat. Nere bigarren gomendioa Fever Rain When I Grow Up da, emakume hau pila bat mirestet, ezautu nun momentutikan inspiratu nindun, eta ohandik ere bere puesta en eszenak inspiratzen hau. I want to be a forester, run through
Hirugarren gomendioa Florence and the Machine da, eta bere What Kind of Men abestia. Bueno, ibili dut dantzako klaseetan erre arte tema hau, eta pila gustatzen zait, bai musikalki eta bai letra aldetik iruditzen zait oso letrista ona dela emakume hau, eta hortxe, hirugarrena. Azken gomendioa Mian Born Free da, artista honek danetik iteu. Performerra da, artista plastikoa da, bere bideoklipak zuzentzeitu, kriston indarra daka bere temak, eta bere gaiak beti oso politikoak dira, eta oso jolasetik jorratzeitu eta asko jarraitzet. Mila esker Amankai zure gomendio eder hauengatik, eta zuri entzule hurrengo astean entzungo dugu elkar. Bagoaz, Miaren Born Free kantuarekin. Aio!
Hiribarruko herrian piztu zen sua. Ohitura bihurtu den gazitasunari azaletik erantzuteko nahia. Mila disko egiteko asmotik akaso, etxera bueltan ispiluak esandakoari kantuz erantzuteko gogotik ziurrenik. Ez dela metxegi behar, esnatu baino lehen, lo hartzen saiatuko naiz. Noiz arte iraungo duten jakin gabe, dabilenaren determinazioarekin dabiltza gure gaurko gonbidatuak. Bidean, kontzertu adina oroitzapen, 2023an kaleratutako lehen maketa bat, ostean etorri diren kantu soltezein bideoak, aireratzen ari den taldea da gaurkoa, Indabe. Batzuk hasi berria esango dute, nik hasi berria diot. Bueno, plazara gaurkoan, Uxue, Nora eta Peru gurean izatea, Indabe taldekoak ditugu, esan bezala, eskerrik asko, gaztiak gonbita onartzatik, por cierto, nik gaztia jende guztiak deitzen diote, baina eskerrik asko bigarren kafeko elkarrezketa Asensio ere bai. Bi bakarrik, neire gazte ditzeit, eta dena ondo, eta bi, plazerra esaten dunean, benetan, plazerra gure amentza doetelako, baina baita gartxotek bere buruari, bere sarrera hoiekin ematen diona. Bai, eta horrela, gainera gaur DJ geta bezala ondo egiten dugunean, eta horre rifarekin sartzen danean, ez? Fina. Bizitza perfecto dikoa. Irukote egunon, eta ongitorri. Egunon. Haien lekua egiteko irrikitan dio hor nonbait ikusi dudan zuen taldearen inguruko hausnarketa batek, eta lehenengo galdera da, nola definitzen dute Indabeko taldekideak lekua egitea zer den? Igual zaila da erantzuteko, bakoitzak bere pertzepzioa daka, baina niretzat bintzat da igual talde zerrenda bat esan barra dunean norbaitek, gu hartan aipatzea ez. Kontzertuetarako adibidez, gozatzen duten talde bezala, nola? Bai, posible da, igual, jai bat orde batek. Zene dituko jogu. Indabei. Ulertzen dute, Peruren atzua, zuek zer diozue, Uxuetan Nora? Bai, bizkate bai lotuta igual guk leku hori zein dan hobeto jakitearekin, ez? Osea, ez dakarrekan jendeak nola hartzen gaituen gu, baita ere guk nola hartzen dugun gure burua, eta guk leku hori nola ikusten dugun, eta bizkat gurea sentitzearekin, ez dakit. Igual. Bai, guk defendituko dugun zerbait proposatu nahi dugu, eta zerbait hori, ez dakit, gustora gaudenean, osea, Indabe benetan danean zerbait solidoa, oindikan gaude aurkitzen zer dan, eta aurkitzen dugunan ikustet leku hori aurkituko dugula. Bona, bideo horretan maketak zer suposatu zuen, galdetu nahi zuen, eta horren baitan lekua bilatze honetan, oraindik ere bilakaeran dagoen bideo honetan, ea bazenuten hasieratik, ez dakit nola esan, identifikatuta norabide bat, aizeren bat, zen hemen denetarik izan dugu estudioan, hasieratik oso argi, gauzak oso argi dituzten proposamenak, taldeak,
bideari, ez, marrazteko aukera ematen diotenak, hasierako indabe horrek, indabe horri haizeak nondik ematen zion? Helburu aldetik, estilo aldetik? Ba, indabe horrek zekan helburu bezala lokalean o etxean sortu zian abesti guzti horiei leku bat ematea eta erakustea, ez? Gokazkenean naizta besteak euki, ba, ez genekan proposamen bat, gure inguruko entzat, indabezan talde bat, pertsia jotzen zituna, ez dakize, eta guk beste pauso bat eman genuen, eta abesti suelto batzu genezkan, orduan pentsatu genuen momentua zela grabatzeko, kaleratzeko, eta bide berri bat hasteko helburu finkori gabe, osea, hendik ez dakik egunera goazen, eta hemendik aurrera zen abestiek ere naizta norabide koherenteago bat euki, ez dakigu zein dan helmuga, baina bueno. Ze, nola izaten da, katapulta edo trampolin edo ez dakit nola ditu eder izaten diren bertsioak, Zaten dira. Nuen horretzen oso ondo, ze katapulta esan dezuen, horretzen beste noraita zindoa zela, baina bai, oso jaurtiketa eremu ona dira bertsioak. Bai. Hor non baitere investigazioan ibiltzen naiz, elkarrizketa hauek prestatzeko beti esaten dut, nola ez, Sherlock Holmes komplejoa daukat. Irakurri dut ere, lehen maketa horrek, hau da, bideari hasiera eman zion lehen bilduma horrek, 2023an, lehen gurtan kaleratutako horrekiko barkatu, orain baduzuela ere alako nola esan, jatzaizu hain ondo erortzen. Ulertu dezaket nondik, baina esplikatzen nahi dut, ze garrantzia duen bilduta dauden abesti batzuk tangiblea den zerbaitetan sortzea, horretatik ikastea, eta horretatik ere aurrera pauso bat eman nahi, ez? Hala da, ez da? Bai, hala da, a ber, onderrotzak harina diogu, baina nik uste, a ber, beti esaten dugu pixkat gu ere, osea, pixkatu xuek esan duna, ez? Hasieran ez genekan oso argi nora gindoa zen, tardun, hasierako pauso hori ere izan zen pixka bat, bira, abertzeatzen dan. Tardun, hola izan zanez ere bai, nik uste, gero ere ez dara gelditu, zentu bat ematea edo faltzetzaiola, nik uste gauzei. Eta zentu hori bilatzea bat zen, orain ja pixkatza gaite zaigu, hori, igual, ari gelako ere, horrengo pausa pixkat bilatzen eta horrela, ez dakit, estilo berri bat, edo estilo igual konkretoago bat, koherentego bat esan duzu leno. Estilo koherentego horren bila edo, igual, aurreko maketa egite zaigu pixka bat, zakit, atzean gelditu zaigu, zakit oso ondo non esplikatu, hitzak. Bai, bere garaian balio zigun, eta, bueno, gaur egun ere esan behar da jungeara moldatzen abesti batzuk, ze azkenean jo behar ditugu, kontestutan, eta, bueno, gaingo emaitzekin pozik gauden, nik uste, moldatutako egin, eta, bai, hori. Esan daiteke igual hausnarketa bat planteatuko mai gainean, baina oso ohikoa izaten da ere lehen, ez dakit nola esan, lehen bulkada horretan ez, taldeak hasi direnean nik ere oroitzen dut, iletxuririk ez genuenean, inigo, hasierako lan horiek beti direla egitearen eta bulkada horretatik jaiotzen diren zerak eta ostean etortzen dela denari, ez dakit, koherentzia bat bilatzeko nahi hori. Naiz eta gaur egun ere asko nabari dudan koherentzia hori hasieratik nahi duen jendea, orduan, bueno, hemendik hausnarketa baino gehiago aldarri bat bota nahi nuke taldeen lehen pauso kaotiko hoien alde. Hala izaten direlako ere bai. Txukun egiteko zirriborroak egin behar dira lehenago. Eta gero zirriborroiek beharrezkoak dira. Orduan, hasieratik bai egia dagoen agian joera gehiago dagoela gauzak askoz neurtugoak hasieratik, baino zenbateraino da erreala hori ez, zen neurketa hori ere zeinek baloratzen du. Nik uste zirriborroak oso garantzitsu diala. Begira, gero, enkante etxeetan eta Picassoren zirriborroak, Daliren zirriborroak, oik saltzen dira milioiak eta milioien truk, ez? Hor badago pixka bat esentzia, ez? Bera nortasunaren benetako esentzia, beraz? Aizu zirriborroak garrantzitsua dira. Txistea gero kontatuko izate. Ojo, eta herrizaidi eta frenatu dut. Ez, venga, bota. Ez, indaberen zirriborroak igual dituko liratekela ingabeak, ez? Eskerrik asko. Juri, ez du ali esatea bota eta gero... Damutu egin nahi zai. Vale, baina damuak... bere mamuak. Bai, nire koherentziarik gabe. Nik aipatu behar nuen, aurreko astean ere, honen arira, aurreko astean zen ez, okeraz banago, tukakoak izan genituen, ezta? Eta hauek 35 urte... Duela bi aste tukara. Bai, duela bi aste. Duela 35 urte grabatutako maketa
Ez maketak barkatu berreskuratu zituzten hauek, 35 urte beranduago zintan grabatuta zeudelako, eta ez dakizu ze emozionatuta zeuden beraien lehen maketa berriz birmasterizatzearekin, gauzatzu birgrabatzearekin, asek, ojo, etorriko zarete hemendik 35 urtetara, akaso orain distantziatik begiratzen diozuen Gertxot, maketa hori. hemendik 35 urtetara eurak etortzea, izan daiteke. Gu hemen egotea ia beste kontu bat izango da. Bueno, baina argazkiren bat edo jarriko du gure... Ze optimista, Gartxot. Ondorengoak ez da. Egia jubilazioa dina atzeratuko dutela, baina, bueno, hor txibiliko gara. Jubilazioa dinaren bueltan. 35 urte barru? Noski. Zu 35 urte barru gauzak ondo bidean jubilatzen. Ez. 30 urte oskazu? Claro. Marta, 35, 75. Bai ba. Jubilatzen. Ez ba, 67. Jatzeratu dute? Bai ba. Ke ruina. Zaitutaztuko tabernako argiak pizterakoan. Asko interesatzen zaitere, eta uste dut uxuelen uzuk aipatu dezula, bazenitu zela abesti batzuk, bertxioen igerilekutik bazeudela abesti batzuk, eta hor, nola funtzionatzen zenuten eta duzue, talde bezala etxean horberak pilatzen dituen ideia horiek, ez dakit, demokraziaren plazara ekartzean, ez da erreza izaten barkatu, eta asko definitzen du ere funtzionatzeko lan horrek talde baten hasiera zuen kasuan nola izaten da? Ba, oain pixka diktadura batzutan, baina... Ba, hau egunak, bakoitza egun bataka. Diktadura demokratikoa? Ba, gustatzen zait hori. Baina, hasieran, guztiz demokrazia, oza, bakoitzak saia bestiazka maketak eta iaia norak bi, Amaia lehenoko bajistak beste pare bat, eta esteak nik idatzi genitun, eta zan, etxetik ideiak harri, erakutsi, eta horren gainean ekitzen jun. Oso esti sinpleak dira, orduan behin estribio bat eukita inguruan oso errex bukatzen genituen estiak. Bai, hola zan, eta gaur egun pixkat igual detaile gehiago sartze dizkiogu abestiei eta horako gauzak, eta antzeko, orokorrean usuek ekartza ditu ideiak, bera da artista. Eta gero bakoitzak bere aletxo jartzen dio, eta gitatzo entzun nun eta gizea besti, ze guapo hau. Saiatzea holako zerbait sartzen, eta hola jutea, ez? Ondo, esan daiteke hau ere asko interesatzen zait, notatzen duzu ja kantu batean estrukturak duen garrantzia, dinamikak berak, zen aipatu duzu hasieran, oraintxe bertan, estribillotik abiatu eta pixkate estribilloa dela alkatea eta gero inguratu behar dela zinegotzi ezberdinez, ez? Baina alaxe da orain, ala bazaudete ere estrukturaz gain, dinamikari elementuek nola egiten dioten eta komposizio prozesuan nola zaudete? Nik izango nuke hain inguru guztiari edo, esan dezuna, alkatean inguruko guztiari, igual garantzi gehiago ematen diogula. Lehen hotzan pixkat zan inertia, ez? Osatotzen, eta ideia berri bat, estribio dakagu, jartzi dugu estrofa bat, eta palante pixka. Bai, abeste bukatutan egin ja. Bai, pazientzia etan existiten, eta gaur egun ere, kosta ezaigu. Baina hori, igual pixkat presenteago daukago azkenean, gero ondo landutako abesti batek, eta detaile guztiei igual ez, baina, detaile gehiago hori gutxinez garrantzia eman diogun abesti batek, gero gu ere hobeto sentirazten gaitura edo guri ere sensazio beha uzten digula ere abesti hori da. Osan izango nuke bai alde hortatik. Gero da ezaigu kontrakoa. Gero jute da estudiora eta teatzea esaten, igual naturalagoa izan barria, igual ez da inbeste detaile sartu, baina horrego de pixka konfliktuan. Detaile diozunean zertaz ari zarete? Akaso instrumento bati, ez dakite, gitarraren kasuan izan daiteke gitarra kapak, diozu baterian, ez dakit fil asko ditea, detaileak zer diozu? Bueno, igual bateria... Harmoniak, akaso, hau txen? Bai, pixkat hori, azkenean gero askotan pentsatzegu estudioan ze alko egun gero defenditu eszenatokian. Azkenean niru geha eta ezin geha pasa estudioan, grabatzen, orduan hori. Konfliktoak agurrekin ebai askotan, zerrek importadun gehien zer riman nahi dugun garrantzia ez. Azkenek, Spotifyen atako egun abestiak gustatzea, hori, 1000 gitarrakapakin olokesea, baina gero, zuzenean, pobre geltuko bada, abesti hori iznezu defenditu orduan, aurkitu behar da horeka eta batzutan, gure artean ebai, ez dakit, ez abiatzen dugu. Ez dugu aurkitzen horeka hori, edo, hendikan ez dakigu zen nahi dugun, zai eritez egu. Hiru izan da, aurkitzea horeka hori.
Ja, igual gorputza batzutan eskatzen duelako ere kreatibitatearen edo sormenaren izenean, kantua egitean hor bota bali maitezke ideia guztiak eta kantu aliketa honena egin, baina gero gauza da sormenaren izenean eta besta praktikotasunaren izenean, bueno, bizitza osoa irango die oreka bilatze horrekasek animo. Estiloaren inguruan, hau galdera oso klasikoa da, beraz, pixkat volteatzen saiatuko naiz. Esan duzue, bueno, bazuela hasieran, ez dakit, etortzeko eta bidea oraindik ere egiten ari zaretela, baina, eta naiz eta konflikto auki batzutan zuen artean oreka hori biatzeko, adostu dezakezue hasiera horretan Indaberen bidea definituko zuten 3 adjektibo zein izan daitezken. Bakoitzak bat botata. Eta ziur egonda ondokoak onartuko duela, ala ezingo zenukete. Zeintzuk ziren 3 oinarri nagusienak teiatuan. Gero eztabaidatu daiteke, bat espalin badago ados bestearekin gainera hemen grabatzen ari gara eta arpegiak oso zelatariak dira, beraz. Ez jakintasuna. Eharra. Venga. Eske nire etortzaiten hitza, goratzetenean garai hori, eta ez daka musikarekin zer ikusi, etortzait parranda, beti. Ere. Eta pixka sonatuko dugu, como, esto baina igual ilusioa ere bai. Genekala pixkat, como, ez dakit gogoa edo ilusioa, como sensazioa. Bai. Bueno, ilusioa ez jakintasuna eta parranda, ez dira abia puntu... Ordenatin behar iruitzak, ez? Bai, lentasuna... Parranda ostean ilusia aukitzea ere gauza hona da, ez da errexin zaten. Gure bizitza definitzeko ere balio dute. Bai. Baina politak dira ere idealizatu gabe eta erromantizatu gabe, baina zuen kasuan ere ala zen, ez dakit, gauak askotan ekartzen duen ilusioaren gorakada horretan garatuko ziren gauza asko, ez? Ideia asko gaur egun ere, ziurrenik. Bai. Batzuk abandonatu dugu parranda pixkat, asko ere ez, baina zuek... Isilik egon nahi, azkeneko aste burun topatu dutela goizu gordu txikitan parrandan. Epa! Eta biok itxoan parrandan, Osea que... Ez jakintasunetik. Bai, nahi gabe, eta galduta baina bukoskintzinean. Datu gehiago zidut emango. Ilusioa nuen, eta... Hostia, muturra gardu gizonak. Ez, baina lagun arteari egin nahi nion aipamen bazen, zen zuen kasuan ere, ez dakit, horren hemendik pasa zaizkigun proiektu guztietan, askotan bada jendea handik eta mendik bildu dira, zuena ere bada taldetik aparte, badu oinarrian lagun arte bat, ez, egunerokotasunan konpartitzen duzuena, ez, nola ze forma eman dio horrek taldeari garrantzitsua izango zen, pentsatu nahi dut. Bai, osea, txikitatik ezautzen gea irurok, noratani bat ebile ginean musika eskolan, perukin. Pixkate bai, eta gero ikastolan, institutuan ezagutu ginean usuetani, eta hor, elkartu ginean, baina, bai, ezagutzea betidanik. Bai, osea, oztokoak ega iruro. Bai, hanik uste laguntasunaren eta hori hasieran pixkat hori zan ere, mugitzen gentuna ere. Bai, eta abestien gaiak, bai. Bai, eta ez bakarrik musika, sineski ondo pasatzen genula, ensaiatzen, osea, nekan kriston gogoa guteko. Baina bai, Osea, orain ere, bale. Ez, baina egia da, pasa genezakela... Bai, eta maia kinta, osea, ez dakit, osea, azkenan pixkat hori zala, ere mugitzen, osea, zangelitzea, baina hobeto, jotze genulako gainean, oseke, osea, bi gauzak ziala pixkat. Nik uste bi gauzai esker egin dugula pixkat hasiera edo. Eta gero orain, igual bai ari gerala musikari edo igual pixu gehiago maten ez dakize, baina hori lagunak izaten zen hori ez da. Aurreko aste azkenean gatu ginen ensaiatzeko eta ez genuen ensaiatu. Ordu bat eta piko ginen itziten lokalean. Gauza zoragarria da. Bai, klasiko bat, beste klasiko bat, ez? Baina nik oso hori txapen hona duketolako momentu itaz, ez? Ensaioiek batzutan igual behartzian, baina igual espadia gertatu da beste gauza batzuk ere behartzialako, ez? Eta horrek zeiten dugunean pixkan musika zaratago, ze bizipen, ze harreman, zer daukagun, ez? Horre, ibili hoietan, ibili hoietan gauzei daude horrelako gauzengatik, ez? Baina igual gorputza behartzurako talekidekin hitz egin eta ez... Ampli entzaltzezunean ja, serio jarri da, ez ez gitarra eta ja... Lortzen dezue, ensaioa momentu baten, dena itzali ere isilik gotea? Ez. Esan behar, non? Flipatzen nintzen, gora zue, golatu da, eta... Baina, zerbait serio esamarrezunan ja, jistezu volumena. Baina, de repente, uxuren gitarra, mapaten, da de fondo. Uxuren asperten danean da, Eta izue, kuriosidade pertsonalez, zein mailatan zinaten institutuan izan dezue, eskolan antiguoak azate, Luberrin pentsatu nahi dut.
hasieran, Indaberen lehen hasi hoietan, ze mailatan zinaten? Lehenengo kontzertua eman genuen, batxi baten. Bai, COVID-an sartu ginen. Hori da. Bereik pixaren hau, eta gero Bai, batera jotzen genera eman denbora gehiago, baina hori, ja talde bezala igual. Indabe bezala, batxi baten, bai. Eta hor, eskeni autonostalgiarik eta bat egiten ari naiz, baina lehengo batxierren musikata entzuten genuen, baina kostatzen zait, nire ingurua zari naiz, nik ikasten nuenean, kostatzen zait garai horretan gazteak dituzten lehentasun eta afizioetan, bapatan 3-4 pertsona musika talde bat egiteko nahi aukitze horrek, izugarrizko ilusioa egiten dit, baina harritzen hau, pixkat atzera begira ingurukoak zer zioten, izan zarete alako hauek zea idia, o hau pazuek, o nola interesatzen zait, nola bizirauten duen zuen ilusioak, igual beste gauza batzuei lehentasun ematen dien generazio baten artean. Bai, esan barra ez da lagoikoena, baina ere egia da, azkagula, garai hortan, referente batzuk institutuan bertan, egun taldea, gu baino pixka zarra baztian, baina bai, hori, institutuan sortu zen talde bat, institutuko jaialdian jotzen zuten, orduan, pixka jendeak tuta zegoen. Bai, justo ere nagoen etorri zen niri burura ere bai, gure inguran ikustet Antigon nahiko suertak agula horrekin, ez gainan izan los bichos raros talde bat eragatik. Eta ikuste genuen pixkat, hori, helduagok zian baite zituzten pausoak, guk hori jarraitu behar genitula, ez? Taldea sortu, institutuko jaialdean gero azkenan jo genuen igeldoko jaietan, pixkat, bidea eginda bestela zegoela sentitzen den nik. Ibaetako frontoian jo dezue? Bai. Hori ere, horko reberbari aurre egin barzaio lehen aldiz, bada talde baten bideko mugarri importante bat, hau pazuek. Bai. Nik ez bertan jo, tio. Baina frontoi hartan behin domin bat eman ziaten. Bai. 15 urtekin hartxut. Zerena? Gio bat edukiz. Bale, ofreko, daiko dugu. Bastante simazten. Eskatu nahi dizuet bakoitzari ere bai, eta gainera bi erantzun nahi ditut. Aipatu berri dugun garai horretakoa, ez dela ematen du hemen plestozoikoa dazari garela, baina duela urte batzu da, eta orain bi erantzun nahi ditut. Portzentaia bat eskatuko dizuet bakoitzari, musikari zerebralki eskaintzen zenioten denboraz, eta denboraz ari naiz fisikoaz, eta egunerokotasunan, bai mentalaz. Hau da, ze garrantzia zuen astapen horretan portzentaia batean Indabe proiektuak, eta ze garrantzia du orain zuen burutan. Portzentaia bat esan nahi dut, beste denarekiko gure buruak dira mundu oso zabal bat, baina ulertzen dira zuen. Nahi dute esatea, nire kasuan 2% txiki bat, nire kasuan 97 duen, hor portzentaietan nun zineten eta nun zaudeten gaur. Zen aldatu dira gauzak pixka bat ere, bai horregatik. A ber, egia da, gara hortan batxi baten ezan ezkala ere 1000 gauza bizitzan, joto ginean klasera eta gero ezan egan ez erriteko. Xaleitu idade, alu hoi behatzate erresa dela, bai. Eta batez ere honek, porque samardako bidaren garaia zala ere, gonden gentozen pixkat de todo, bai. Ez dakit, ez egon beste ilusiorik. Ja, ulertzen dut. Nik uste garai hortan, eski igual niretzat, nire pentsamenduen eguneko 75 da bezan, baina eski zean pentsamenduak alo loko. Gaur egun igual gutxio pentsatzea, baina eski pentsatzetenan benetan. Ez dakit esplikatu gara izan zan. Bai, azkenatea ginean kuarentenatik pixka ustelduta eta hori zan gure ilusioa. Kriston ilusioa zan, eta proiektu bat zan. Eta hori zan gure ilusioa momentu hortan. Niretzat bintzat hori zan. Eta nirea zan eguneko 80. Bai, egun osan egon Ona. Ez ez aia, nire ere, bai, 70. Bai, baina gustatu zait eta horri helduko diot, azkenean COVID ostean erantzuna izan zen oso barrukoa eta ala jaio zen, eta horri igual eguneko handi bat zen. Eta orain, usu esan dezun bezala, akaso jetxi da intensidade hori, baina eskaitzen zaion kalitateak eraikitzaiagoa izan nahi du, praktikoagoa izan nahi du, eta pausoak egin nahi dituzu ez. Oso ondo. Bidean ere kontzertuak izaten dira ilusio eta ez jakintasun hori neurtzeko plaza bat, jo dituzue, orain arte kontzertu adina oroitzapen izango dituzue. Ze atzeman duzue kontzertuetan talde bezala, esaiazue indargune bat atzeman duzuena zuen baitan, eta ahulgune bat, oraindik ere indargune bihurtzeko bidean dena. Akaso indargune besterik ez dituzue, eta hemen
Rolling Stones berdien aurrean gaude, baina ez dut uste. Txe, momentu honetan, ari dia, ez da egite, futbol partidu baten falta nor jaurtiko duen bezala, hortxe borobilen, eta bota gozu, ez nik ikutuko eta gozu botata. Pentsatzen duzuen bitartan, beti irudiak ikusten dituanen, zertaz ari dira esaten dute, eskuadra libre dakak. Egoten dira, eman duen adibidean, futbolista batzuk, barkatu betiko futbolaren, zera, ez duzu maite. Ingo du zazpia. Zazpia da, zuk arrastra egiten dezu... jugada definitzen nahi dira. Batzutan bai. Egoten dira horrela, tipo, falta gota hor dut eta... Bio jartzen ga, zu ezkerra zea eta ni eskubia. Eta orduan, atezainak eta barrera kolokatuta daude biontzako. Eta gero, zuk egingo dezu keinua jotzeko, joni joko dut. Torrek sortuko du atezaina pixkat... Hau da, estrategia bilera bat izaten da. Ikusten nuen, gehiago zeudela, bira, ikusi zakik izton ekuazioak eskubian, bum, puntero. Batzutan izate hauke, edo nik portera oso aztertuta daukat, eta badakit azpian beran okerrago funtzionatzen dula. Baina hainbeste disertazio ez dagoten. Bitartean, indabetarrak, bagatozte publizitatetik bueltan, hementxe bigarren kafean. Kid Kan and bigarren kafea. Zein da zuen erantzuna, norki erantzun behar du, zein da bozera mailea. Ez, bueno, egon gara pixkatitza egiten tan. Uste dugu, osea, igual agulgune bezala, beti, bueno, a ver, pues, pilota ongo dira, baino, kontzertu bukatzen denean beti dakagu, bueno, beti edo askotan izan dugu sensazioa igual ensaioetan dakagula, hori, motivazio bat, edo gogo bat, edo azkenan, osea, gorputzeko mugimenduarekin igual ikusten da, eta gero kontzertura izten gara, eta igual zentratzen gara gehiago, pues, ondo jo bardala, klaro, baino, hori, pues, pixkat mugimenduari dagokiona, bueno, beti falta zaigu pixka bat, sensazio hori, ez gaituzte ondo pasatzen ikusi, ez gaituzte gure abestia defenditzen ondo ikusi. Zaitu ondo esplikatu eten. Bai, oso ondo. Bai, oso ondo. Eta indargunea, esan gehiago gustatu zaigu entxatzea, eta humiltasuna da orduan. Baina, esan barrun, igual Donostin eta Antigo mailan bai mugitzen degula jende pixkat, eta kontzertutan, olako kontzertutan, ola gertuko kontzertutan, bai defenditze degula nire ustez nahiko ondo kontzertua, eta hori, nolak esan duna igual gertatzen zaigu gehiago kanpo kontzertuetan, jendea ezagunen ezagutzen, eta hori usuek ere esan dituten esateko. Diskoa bai koherente jotzen degula. Ez degula ez rarraro egiten, diskoa dakaguna, eta norbaiti gustatuko zaio, beste norbaiti ez, eta hori jotze dugu. Osa, entzutezuna jotzen dugu, gustatu ala ez. Beste talde batzukin ikuste ez du, desatezu jo, direktua pia gustatu zait, baina ez da askotin entzun dutena, edo alrebez. Edo alderantziz. Uste gortan. Ona, bueno, aurgune horren inguruko hausnarketa ere ekitzaile bat egitearren esan pasatzen den gauza badela, eta hori eginak edo jardunak ekartzen duela azkenean, nik uste beldurra baino gehiago badela errepikapenak ematen dizun konfidantza batez, eta hala etortzen da igual gauzak askeago eta ejekuzioan horren beste pentsatu gabe jotzeko askatasun horixe esango nuke. Baduztu ere kontzertuetan edo bideo honetan highlight aipagarrerik? Edozein motatakoa izan daiteke. Ez da izan behar lagun honek esan dit edo ez dakin norke story bat konparti izan daiteke. Bai, ni Ibaetako kontzertutik bueltan entorrela bakarrik ez dakit igaldori begiratut esan, ez temazu hain dugu. Osea, edozer balio dit. Highlight pertsonal bat baduzue edo partekatutako bat ere izan daiteke. Nik uste 300 gordetzitugun kontzertu batzu daudela, eta nire ustez 3 dira, bakoitza igual arrazoi batengatik. Lehenengoa da, Intxaurrondo jo genunean, dokan jo bar genuen, eta pasazan guztia eta gero azkenan Intxaurrondora mugitu zen kontzertua, eta jo genuen eren egun mugan eta itakakin, eta izan zen lehenengo aldean ikustet Donosti mailan erakutsi genula indabe berri hau, edo bueno, jendeak esan zula, ostras, hauek zerbait berri egiten nahi dira, pixkat heldutu dira, o ez dakit, nik uste izan zela pixka punto inflexion. Urrengoa da Karmengotakoa, zegu hemengoak izan da, bueno, Donostikoak izan da. Bai, portua da Wembley, hemen aipatu izan dugu. Eta hori, kriston ilusien zigun. Eta hirugarrena, esango nuke, dabalaban jo genunean etxe kaltekin, izan dalako beti botatzen zigu loreak, guretzako fijatzen gan talde bat, eta behekin jotzak kriston ilusien zigun. Guk ere maite ditugu hemen izan genituen. Txekaltetarrak bai.
Zema joien. Bai, kontzertun batetara ikustera etorri dira, eta bai, da, pixkat, Fiat Family giron ja, bai. Jende ona, jende ona. Eizue, gauzat esango dizuet, eguerdiko amabiak urbiltzen ari dira, oraindik hemen entzun behar dugu Indabetarren kantua, eta uste dut momentua iritsi dela gehien maite dugun sekziontarako. Sarraskia. Azalpen luzerik ez, Goiurik letrak hartu eta galderak egingo dizkizue. Gero esango dizuegu, gainditu duzuen ala ez. Noiztik da gehien maite dugun, zera? Ze pikatua! Goiuri, osea, hemen Sherlock Holmes, amazazpilan eta gehien maite duguna. Barkaida zue entzuleok, baina ego eta mimo arazo bat daukat hemen familian. Zurekin asen, nigo ez Goiurirekin. Ja, nik ez dut ezer esan. Baina, berak bai. Bai, baina ez da ego arazo bat, ez da gubion arteko ego arazo bat. Zuk sortu duzu hemen beharrezkoa ez den... Zuk jarri duzu hemen Goiurien sekzioa olako aldaia. Barkaida zue. Ez zarete seme-alabak bazinate, enuke bat beste baino gehiago maitatuko. Baino, atxon bezala Kandido Uranga ikaragarri maite dut, eta horregatik hau da sekzio gustokoena. Sarraskia. Jari zinen pixkat bazterrak xexatzen, Hau ondo konpondu dut, eta ez zitzazue bain zuek gehiago bazterrak nahaztu. Inigok ondo Señorari, pare. Inigok ondo ipatu duen bezala, sarraskian letrak aztertzen ditugu, eta galderak egiten ditugu. Ni diskoan zuten ari nintzela, eta zona bestiak entzuten ari nintzela, ikusi dutez. Noiz arte abestian aipatzen dela nola gelditu erlojuak iraungitza erdozkagun ametxetan, gazitasun abestian aipatzen dela jaio gabe hilko diren ametxengatik egin nahiko nuke oiu, ametxa behin eta berriz aipatzen den kontzeptu badela, eta nola gatxotekia musikari buruzko galdera pila bat egin dituen, nik eskatu nahi nizan bakoitzari esateko duen amets bat, musikarekin zerikusirik ez duena. Zan daiteke ez dakit bidaia atzan ora baitea, ez dakit zer egitea, txakur bat edukitzea, nahi zuena, baina bakoitzak pentsa dezala amets bat musikarekin zerikusirik ez duena. Pentsatuten bitartean Goiuri lehon ikusen un bideo bat, grabatuta gertutik, marrazo bat kostan eta txakur bat hori gerian marrazoruntz, azezian xida esortzen. Eta bapatean juntzen, marrazoari isatxeak kozkeitea, eta konturatu zen zuzer raroa zeola hor, eta buelta mantzun da eskerrik marrazo batzan mobidan saltu. Hola, labradore bat. Nik ezin ditut horrelako bideok ikusi. Oso gora izan zen. Gazteak goi favori nizu dena, pentsatzeko, Beste historia nizue, elefantena xisteiten kontatu nizun Goiuri. Hori kontatu nizun elefantena xisteiten. Bi urte... Nik txakurrekin lotuta, mentxa izango nuke txakur bati euskeraz hitz egiten irakastea. Hori izango litzake, kartxaut! Baina, increíble, amazing, erakudu. Txakurrak esaten baizu, humano, zuk. Ez, euskera. Aserretuta. Zu aserre. Gizaseme, hor bai, ez? Horregatik ba. Gizaseme. Txomin izena jarriko nioke, hori argi dauka. Badaukazu, eta? Isaiazue badaukazuela, ze konversazio deribatzen ari da, ez da ginoruntz. Vale, nire pila gustatu zait, orduan ez da kristona mentxa egia esan, da a corto plazo. Venga. Oin hobia dakat, dala arraziak ateatzea, baina automatikoan atatzitut. Orduan, ikasi nahiko nuke nire ametsa ikastea ondora biltzen kamara bat. Oso ametxona, gustatu zait. Ametsa analogiko bat. Bagoitzak bat daukazue? Ni beste bat. Venga. Nirea pixka sakonagoa, ere simplea, lasai bizitzea. Lasai. Hau zer esango izut. Simplea ez motel. Gara izadizea. Ea mantentzen dezun. Jendeak ega azten da, ja jubilazioan da, lasei bizinaet. Ez, zea. Ondo izea, hoi urtekin, lasei bizinaet. Idolo. Eta nik bastante gustatu zaite bai, baina esan dezutela bidaiatzen eta hori azken aldean, Ameriketako lekzioekin tori guztia, nago pixkat flipatuta, Amerikarekin general, Amerikarekin generalean eta estatu batuekin zanet. Eta hori pixkat horrea bidaiatzea, egia esan, ikusteko pixkat. Ikusteko zergatik bozkatzen duten horrela, ez? Ze pasatzen zaio jende honi. Basta desango izut, etxe honetan hemen ez dagoen batek aurreko duela egun batzuk esan zigun bazi joala Chicagora. Eta zuen oso laguna da. Gero esango izen orden. Eta etxe honetan, hemen nere eskubitan eseita dagoen eta gure oso laguna den beste honek, Kaliforniarako bidaia doke horrikusia maiatzerako. Estatu batutara ere bai. Kaliforniara. Estatu batutara bai. Baina ni noa ikustera berre. Hauteskunden kontu honekin. Ez dut analizatzeko, Baina analizatzeko modukoa da, Zorraroa da dena. Venga, urrengo galdera. 1000 disko abestian erreferentziak daude, izarren hautsa bestiari,
berri txarraken ikusi arteri, bueno, hainbat referentzia eta hoien inguruan galdetu nahi nuen, zergatik abeste horiek eta ez beste batzuk, omenaldi bat egin nahi zenietan abeste horiek zuentzat garrantzitsuak izan direlako, bueno, referentzia horien buruz. Zer esango didazue? Beti esategu kriston suerta auki egula jaiogean lekuan eta momentuan, ze jende asko kindu bidea ja, gu hemen egoteko, gu bezalako jendeak talde bat eukitzeko, edo aukera eukitzeko abestiak grabatzeko, euskeraz abesteko, eta pixkat omenaldi moduan hasi zan abesti hori bai. Eta nola aukeratu genitun? Garai hortan egia esan ginen bastante obsesionatuak orain ere, baina garai hortan bastante gehiago berri txarrakekin. Eta horregatik, referentzia hori adibidez konkretua. Oso ondo. Eta azkeneko galdera, hiri barruko herrian, Kresala eta Garoa, Hondartzako egunetan, Mendiatzetik Lainoa, Eliza eta Gaztetxea. Bueno, lehen aipatu dugu, ez, leku batean jaiotzeak eta ze poste eragine indezakeen, eta zuek antiguan baitzaretela sentitu bitxorraro zentzorretan, baina, bueno, letra honen inguruan galdetu nahiko nuken, ze hiri baten barruan herriak badaude, baino galtzen ari dira herri horiek, eta, bueno, abesti honen inguruan, besterik gabe, zer kontatzen dira zen. Bai, uste, hemen hiru akabula antiguotar izaera nahiko sendoa. Eta azkenean, nahi gerta ez zaita, ez da indazkat uniko lagun batzuk Iruñako dianak, eta antigora sartze dianean esateate eta denek esatute. Hau ez dela Donosti bezala, eta horti dator pixka dana, ez? Guretzat antigo izan da jaiogean tokia bai pertsonalki eta bai musikalki, eta nire ustez pia bat zorri dugu. Bai eragilei, bai dokari adibidez, denei. Zora garri, sarraskia gaindituta. Aizue, ezin behar bezala gozatu herri izaera kantua, baina gozatuko dute gure entzulek bihar bertan, saio abiatzeko kantua badaukagu. Orain agurtzen hasi beharra daukagu, eta agurtu aurretik galdetu berri zegu zein izango den hemen gurekin eta akustikoan eskainiko duzuen kantua. Bueno, prestatu eguna bestia Banoa da, oraindik ez dugu atera, ez maketakoa ez atera ditugun singeletako bat, baina erutzi zitzaigun leku polita zala bestia hau aurkezteko, eta pixka memoriari buruz, inguruko jendarekin pasatako momentuei buruz hitz egiten du, eta denbora gelditzei buruz hitz egiten du. Orduan hori, akustikoan ekarri dugu Banoa bestia, eta zer utzi zaizuen. Hau ere igual zerrendara, ez Gartxot? Igual gabe, ez da? Lehenguan Goiuri aipatzen genuen tuka atarrekin, Einago Telorrietak hemen lehenengoz harmonika jozuela, bigarren kafean publikoan, hemen esaterako Amorantek kantu oso bat eskaini zigula, ez dakit, Vicente Martínezek moldaketat egin zuela bigarren kafea bere letra mitiko batean sartzeko, tukatarrak 35 urte eta gero lehenengo zaritu zirela hemen, eta 35 urte gazteagoak diren indabetarrak badatoz lehenaldiz kantuan jotzera. Gora zuek irukote, eskerrik asko, eta zoazte gure zeta akustikora. Eskerrik asko. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, primizian, Indaberen, Banoa nahi duzuenen. Bagenekien atzera behira bizi ginela Zaldakigu gogoratzen barrua ustoa aulki bat gehitua abendu hartatik
berdina dela, malkoen atzeko begiek, egiak gordetzen dituztela, gaua berriz iristean, eskuak askatuta banoa. Ahotsak nun gorde, hitz bakoitza azalean, idatzi nahi nuke, noizbait galduta banau ere, berriz itzultzeko. Segundu bat ez bada ere, sinistu hau berdina dela, malkoen atzeko begiek, egiak gordetzen dituztela, eta gaua berriz iristean, eskuak askatu eta banoa. Segundu bat ez bada ere, sinistu hau berdina dela, malkoen atzeko begiek, egiak gordetzen dituztela, eta gaua berriz iristean, eskuak askatu eta banoa. Eskerrik asko eta laizter arte, bihar arte entzuleok. Eskerrik asko. Keep calm and bigarren kafea.